Gernika memoriaren lekuko plataformak 88. bonbardaketako urteurrenari buruzko egitarauaren berri emateko prentsa agerraldia burutu du. Apirilean gaude, Gernikan. Horrek gauza bat esan nahi dago. Bombardaketaren egun seinalatuaren efemeridea gertu daukagula. Zentzu horretan, Gernika memoriaren lekuko plataformak ohikoa den legez bere egitarau zabala antolatu dago. Memoria egunero egiten dugu, denok. Nondik gatozen adierazten digu, bai, baina zer garen ere esaten digu. Memoria mundua begiratzeko modu bat da. Eta zalantzarik gabe guk, Gernikatik, eraikitzen dugun memoria elkartasunean oinarritzen da. Justizia. Ahotsa altzatzean, beharrezkoa den une, arrazoi eta bider guztietan. Horregatik diogu, beste behin ere, gu beti Palestinako herriarekin egongo garela, izango garela, eta bere aurkako genozidioa, gure aurka saiatu ziren bezala, beti gogoratuko dugula historiaren lekurik ilunenera eraman dezan Israelgo estatua. Aurten, azpimarra egin nahi diogu elementu biri. Batetik, urte hurren egitarau guztietan bezala, eragile gehiagok parte hartzen dutela bere osaketan. Izan ekimen propioak antolatuz, beste urte batez, zineklubak egin bezala, eta oraingoan ernaik egin bezala, edota zenidetzen bitartez antolatzen ditugun elkarlana, Lleida edo Markinaldea kasu. Bestetik, Gernika batzordeak eta Gernika Garretan kultur elkarteak hilaren 26ko 3 ekintza nagusienak koordinatzen saiatu gara. Sirena, antzeslana eta kandelen ibilbidea. 3 ekintzok pasealeku hau izango dute iturburu. Izan ere, sirena aktibazioak eta herri antzerkiak espazio hau izango dute plaza nagusi. Eta kandelen manifestazioa hemendik abiatuko da baita ere. Guzti honi, kohesio handiagoa eman nahi diogu Gernika deialdiaren horma irudiaren bitartez. 2003ean Irakeko gerraren aurka baliatutakoa eta geroago 2011an Gazan askatasunaren flotilaren elkartasun ekintzan erabilitako artelanarekin. Gure ezezko borobila adierazi nahi diegu horrela imperialismo berrien erabaki politikoei eta horien ondorioz zorrarazitako egungo gerrei. Horregatik guztiagatik, memoria egiten jarraituko dugu Gernikatik.